Orain laugarren galdera, askatu ekuazio hauek esaten du. Lehenengo ekuazioa logaritmikoa da, bigarrena esponentziala da. Hasiko gea logaritmikoarekin. Daukagu idatzita. Bi logaritmo isa, berdin, 3 gehi logaritma isa zati hamar. Ingo duguna da, aprobetxatu logaritmoen propietateak eta propietateak egiten dutena da errestuen egiketak. Orduan, bi logaritmo isa berdin uzten dugu, berdin 3 gehi eta zatiketa bihurtuko dugu kenketa. Logaritmo isa ken logaritmo hamar. Nola logaritmak diren 10 oinarrian, hau badakigu dela bat. Orduan gelditzen zaigu bi logaritmo isa. Logaritmo isa hau pasako dugu beste aldea. Isa guztiak pasatzeko alde berdinera. Eta orduan hemen gelditzen zaigu 3 ken bat. Bi logaritmo isa ken logaritmo isa. Berdin 3 ken bat, bi. Ze berretzailea behar du 10ek bi ateratzeko, ze zenbakia behar du berretzailea bi da, 10en berretzailea bi da, zea zenbakia aterako zaigu, 10 berbi berdin isa berdin 100. Ez dago arazorik 100ekin, hemen ordezkatzen badugu 100 logaritmo 100 bi da, hemen ordezkatzen badugu 100 zati 10 da, orduan logaritmoa ateratzen dere bai. Ez dago arazorik, balio du soluzioak. Horin bestia. B galdera da bi ber bat ken isa berbi berdin bat zati sortzi. Bat zati sortzi era biren berreketa da, orduan bi ken bat ken isa berbi berdin bi ber minus 3. Berretzaileak berdintzen ditugu, bat ken isa berbi berdin minus 3, bat gehi 3 berdin isa berbi berdin 4, bigarren mailakoa denez, isa berdin plus minus 2. Hemen ere ez dago arazorik berbi egiten da eta beti aterako da soluzioa.